Zu txikitan sortzen direlako ur handiak, gure olatuek itsasoak sor ditzatela. Txori bat pausatu da auzoan. Pikofina, hankarina, egozabala, buztanbikoa, maite ditut maite. Berton hartu du ostatu. Dena du bertoko, dena du ongarri, dena du amets zilegi. Bertokoak era berean egin dute euren. Maite dute maite. Hegaldi berean ikusten baitira eurak ere. Txori bi dabiltz kantuz naturaren leiotik. Hau Pasarrontzarrok, barriz be hemen gauz, Zu txikitan saioaren eskaintza berri batekin, eta aurrekoetan gure webgunean eskegita utzi dugun material ederra izan badugu be bai, erabilgarri. Uste dut oraingoan ere eskalela labur geratuko, nolabait esateko Amorebieta Etxanoko geografikoki azaletara joango garelako, baina mamia egon badago. Eta hortarako, eta bere haritik, hortik ibiltzeko gugana etorri da Olaia Armaetxe. Arrastion. Arrastion, ondo etorri eta eskerrik asko dema txiki hau onartzeagaitik, ipuina egiteagaitik eta gonbidatu egile papela hartzeagaitik denen ordezkari. Bai, eskerrik asko zueri be bai. Zeure burua aurkezterik bai? Bai. Bueno, ni Olaia Armaetxeko bea ganaz, etxanotarra. 84. urtean jaioa, abuztueko 26-en. Eta, bueno, pixka bat nire ibilbidea ganetik eta harin baten azaldute, ikasketak batxillerra amaitu eta aukeraketa bat egin behar zan, eta momentuen ez neuen jakin zer nahi neuen, eta ingenieritza elektronikora jauzi egin neuen. Han hemen zen urte bi, nire burue bertan ez neuen ikusten, eta albo batera gutxi eta irakaskuntzara joan nintzen. Hor bai horria gustora aritu nintzen, aurrezkuntza, lehen hezkuntza, gero pedagogia terapeutikoan bai sartu nintzen, eta ikasketak amaitu ustean bertan lanean hasi nintzen. Ordezkapenak egiten, alde batetik bestera, 10 urte inguru. Eta azkenean, nire gurasoak nekazal turismo bat dekie, eta jubilatzeko sasoia heldu zen, eta erabaki bat hartu behar zen baserriegaz, gure baserriegaz zer egin, eta nire nebak eta biok erabaki hartu genuen horretan hastea. Eta etxanon jarraitzen dut, orain lanean be bai. Fenomeno, eta zelan bizitza, erdigunetik harago? Lasaiagoa, askoz, bai. Erritmoa nabaritzen dut pila bat, bajatzen garenean bera, umeekin, erosketak egitera, ikastolara, erritmoa, herrikoa da biziagoa, etengabea, danok alde batetik bestera, eta da gora heldu, eta lasaitasunen nire buruek eta gorputzek lasaitu egiten da, eta bai, gustora hau. Aldekoak gehiago, kontrakoak baino orduan, ez da? Bai. Igual, ohitu nazelako, batzuk esaten da, behar dozu kotxea beti, gora bera ibiltzeko, eta, bai, behar da erosketak egiteko, baina gero biziri eredu moduen askoz aberasgarri eta lasaiagoa. Horantxe esan duzu haurreskuntzako irakasle izan zarela, eta burura etorri zaizkit gelakideak adibidez ikusteko aukera, auzoan ere umeak nogaz jolastu ukingo dabe. Bai, badau. Egie da, auzoan, Dudea auzoan, Etxanok berez badekoz bere auzo gehiago be bai, baina Dudea auzoan, ume 3, 4, gehien bat etxekoak kontuten hartute, 5 ume deko guzela, ni eta nire neban artean, orduan bizitasune bertan badau. Entzundan neuken bai, auzotaxi eta lehen martxan jarri zen? Bai, jarri zen, egon zen. Eta hasieran eukin zuen jentea ohitu zen, baina gero erabilera gero eta mugatu hau zen, eta jenteak ez zegoen hainbeste erabiltzen. Ordutegiek eta erosketak eta eroso haua bakoitza bere kotxean
komodo bihurtu gara gaur egun, eta horretan ondeino lan asko da biteko. Bai, bueno, lanean anzabiz, bizitza han egiten duzu. Ez dakit, ekonomikoki jasangarria da nire zuek egin duzuen apostua. Badakit zuenean, jogurtegi badeko zuela. Auzoko batek, badeko, bai. Gurean badekogu... Masaje zerbitzua bai, ez da? Gu nekazal turismoa, gero haragitarako kelak bai saltzen dugu, 3 kilo eta 5 kiloko loteekin hasi gara ekologikoan, eta koñatak masaje zerbitzua dauko bai. Lehen hasiera batean nire gurasoak esne behiak eukin zeuri izan, eta esnea saltzen zen, etxe eta gero zentralera bai. Osea, bizitza moldea jasangarria da gauzak ondoin ezkero? Bai, posible da, bideragarri da. Bueno, ez gara joango Cancunera bidaian, baina... Ez bitu, pandemia garaian esaten zen, ez da? Bolo-bolo ibili zen asuntua, ez da? Bai, eta jo... Ez dakit igarri da, noraino... Oso deigarri esan hasieran batez be, ordutegietan zabaldu zanean aukera jenteak irteteko, kirola egiteko, eta danok ez dakit nora, baina etxanora, jente pila bat etorten zen. Eta geroztik, jente asko galdetu duzku, aber lur zatiren bat edo zer dauen alokatzeko, erosteko, bai, konturatzen zarelako azkenean ez, zelan bizi garen, non bizi garen, eta lehentasun eta garrantzi emoten dutuzula bizi eredu bateri. Horretarako, zornotzak badaukan azalera nahiko nabarmena da, eta egon ez horre zerrenda txiki bat egiten orain aipatu duzu zen auzoak, ez da, eta Bernagoiti, Garitaondo, Erkole, San Antonio, San Juan Ergoien, Tantorta, Zubizabala, Boroa, Saratxu, Andrandi, Iser, Berna, Montorra, Arkotxa, Bediaga, San Bartolome, Epaltza, Euba, San Miguel Ludea, Obenbarrena, Orue. Oso zabala da. Bukaezin da. Bai. Hortara joan, hori aberatsa espada bizitza hori, akabo aberatsak dut esan. Bai. Lehentasunetan, zuke orain aipatu lez. Eta bakoitzak hori bai bere bereizgarriak edo bere berezitasunak badekoz, ez da. Oinagon gara berroa egiten eskoliena, etxanoko eskolaz pekuliarra izen da, ez da, pizkat historiz. Zeue bertan egondakoa zarala? Hori da, eta nire aita be bai. Hori da? Bai, bueno, bere momentuen nire aititek bertan lan egin dabe bai eskola altzetan, eta, bueno, nire aita eta osabak bertan ikesi deurie, eta, bueno, urte batzukan emon zeuri esan ikasketetan, eta gero eskola bera itxi egin behar izen zen, jarraipenik ez egoelako eukin, umerik eta esan egon, eta itxita mantendu zen. Gero berriz, gu jaio ginenean, nire neba, ni, hor ja berriro zabaldu zen, beste urte batzutan martxan egon zen, eta gainerako eskola txikiekin bai harremanetan eta egoten ginen, ekintza desberdinak antolatzen ginu zen, antzerki edala, inauterietan jaialdik direzela, nahiko bizitasun neukon. Eta gero ja ume gehiago zirenean egon, minimo bat bete behar zalako, itxi egin zen eskola. Eta ja herriko ikastetxetara Zornotzara bajatu ginen danok, eta beti mantendu izan da izaera bat etxanon, eta behar izan bat, eta etxanoko auzo elkartea sortu zen, eta bilerak antolatzeko, ekimenak aurrera eramateko espazio bat behar zen, eta eskola eskatu zen, udalari ia posible zen elkarteak erabiltzea, eta hor gauz. Bai, gure amak gogoratzen zuen eskolarekin, Bernagoitiko eskola etorriat burura, gure amak ikasitakoa da, hainbesteraino ez dugu iraun eskola horrek, eta deigarri egiten da ondino gaur eguneko gure adineko jenteari esatea, nikan ikasi neban. Bai, nire asmoetako bat bebazan hori, nire ilusio maingo dozten nire semeak bertan gotea, eta beti ukin izen dut hori, gainera irakaskuntza munduen ibilite, eta bertan ikesite, azkenean nik uste dut herri emaitatzen dozula beste modu baten. Txikitatik bizi izen dozulako herria. Orduen, baneukona ideia hori eskola bat berriro martxan jartzearena,
Eta batzuk ideia komentatute, nik nire seme alaba eramango neuke eta animoso, baina, bueno, ideia horretan, amets horretan geratu zen. Bai, identitate zeinua bada, ja, nahiz da aurre eskola bakarrik izan, ja eskola bat eukitea, esan gura da hor bizitasune badauela, edo zein hausok ez dugu izango eskola bat. Izango da euren idi-probak batzuk, euren boloak beste batzuk, euren jaiak beste batzuk, bada hori. Eta hain zuzen gonbidatu nahi zaitut pizkat zure bitartez zelan apurat periferietara eta jo nahi dugun programa honetan, Amorebieta Etxanoko ermitetatik paseotxu bat emoten, izeten delako erakusleio bat, herriaren zabalera edo azalera ikusteko, ikus. Bueno, Olaia eta Etxanora buelta, esan bezala, denen izenean jardu nahiko genuke, baina Etxanon zentratuko gara zure ipuinak nolabait denonak ordezka ditzakelakoan. Nola definituko zenuen Etxano? Bueno, nortasun eta identidadeko herri eta euskaldun bat. Edozein dala adine umeak, nagusiek, gurasoak, aitite amamak, bertan bizitzeko herri lasai eta zoriontsu bat. Beitu, Durangaldeko aldizkari batek definitzen zuen modu ontara. Gaztelerazkoa zen artikulua, baina hitzez hitz hauxe zioen. Etxano, bitxi arkitektonikoa, herritu mitologikoa. Nekazal gune gutxi egongo da Bizkaian horren polita denik. Ederra bezain ez ezaguna. Bere garaian udalerri izana. Ederto baten eraikitako gizagune orekatua, zaindua. Oharkabean pasatzen dena Urkiolako Parke Naturalaren eta Urdaibaiko erreserbaren artean. Baserri multzo baten artean eta Andra Maria Elizaren bueltan gune lasai eta atsegina. Zeinek oraindik orain mantentzen dituen auzo eskola historikoa, udaletxea izan zen eraikina, ezin hobeto txertatutako frontoia, iturri kurioso bat, gaztandegi bat, nekazaletxe bat, umeen jolas parke bat, behategi bat eta hilerri berezi bat. Pekuliarra. Bai. Ados? Bai, egia da. Ingurue bera oso erakargarria da, landa eremue, gero baserriek urte batzuk da hasi zirela banan-banaka txukuntzen. Eta mantenu lanak egiten baserrienak, eta gero jenteak oso ondo zaintzen dugu bere baserri buelta, ingurue, landak bai oso ondo da garbi mantentzen dire, eta hori oso erakargarria da. Ederra, ikuspegi orokorragoa emondotzen dino, ez da? Bai. Hori, pandemia garaian datozen entzako eta ez da izela hueltau garai horiek, baina datozela. Eta ipuinan zentratuta. Zertan datza zure ipuinak, Olaia? Gitxi gora bera da begirada bat, txori baten hain zuzen miruen begiradatik, Etxano bera zelan ikusten dagoen deskribapen txikitxo bat. Eta egiatik edo fabulatik daukaba, gehiago? Bietatik. Bietatik? Bai. Ez, egia. Egia gehiago? Egia gehiago, bai. Honena ikustea eta entzutea izango da? Hori da. Zeuokin, miru.
Miru. Gaur ere, belaino eder honekin esnatu naiz arrindamendin. Begirada luzatu arren, ez da bere edertasuna bere alakoan antzematen. Baina badakit, paisaia argitzeaz bat, liluratuta utziko nauela beste behin, oi bezala. Hegoak irekitzeaz bat, nire hegaldiarekin bat egiten bezala, hasi dira lainoak desagertzen ordea, eta menditontorrak biztaratzen, txoko miresgarriak biztaratzen. Egunero lez, uruminetik ekin diote hegalaldiari. Ondoren eta hurrenez hurren, alakao, epaltza, kaputxe, trokarro, bainera, altzibar, aritxa, txoko miresgarriak hegaldatu ditut. Buelta-bueltaka dudean pausatu naizen arte. Eta bai, zeinen eder eta garbi ikusten den etxan orain. Auzo bizi, landa zabal eta baserri ederrez jositako herria. Garaiak aldatzen dira, baina plazerrutza da hemen egotea, hau ikustea. Izan ere, nola aldatzen diren gauzak kamarada, ze ezberdina den gizartea, aldartea. Nik ondo baiezta dezaket, urte luzeak eman baititut etxanotik zorrontza osoa begistatzen, eta herrigunean zein auzoetan nabarmenak izan dira aldaketak. Herrigunea bera, pisuz josita dago, eraikinez lepo, aintzina baino askoz gehiago. Eta herria bera ere, gezurra dirudien arren, zabalagoa ematen du, gune gehiagorekin bezala. Gezurra dela diot, ze herri erdia, herri ez zenean, inguruek zuten bere biziko garrantzia. Herriak zabalak ziren, auzoek egiten zutelako zabal, eta jendea auzoetan bizi zitekeelako, nekazaritzatik, abeltzaintzatik lan eginez. Egun bizi dugun garai nahasi honetan dena dago zentralizatuagoa, herri erdira eramanagoa, eta ikustea baino ez dago, han ere gauzak zelan aldatu diren. Ohiturak, arropak, globalizazioa. Eguraldia bera ere aldatu dela sumatu dezaket nire hegalaldi bakoitzean. Lehen aipatutako ez gain, eubarantz edo boroarantz noanetan esaterako. Txori askok nora jo ere ez dute jakiten zenbaitetan. Bai lagunok, hala dabil kide asko, egoera termiko egokiei bere aldakortasunean usairik hartu ezin da. Ai, barkatuko nauzue, aurrez aurkeztu ez izana. Hitz eta pitz hasi eta gazteleraz esaten duten eran errametatik joan naiz. Ardazkatik ardazkara. Bueno, bromak aparte, ni miru-mirua naiz. Bai horixe, miru-mirua. Etxanoko txoria. Konparaketatik salbu eta ulertze aldera, hanbotok mari duen bezala, etxanok ni nauka. Aspalditik, inguru hauek ikuskatzen eta zaintzen dituen txoria. Egia esan, nire izena ez da arte obra bat mirua naizen aldetik. Naiz leku batzuetan, nire lakoei esaterako arraigorri edo bustanbiko ere deitzen gaituzte. Nola nire bipuntako bustanak, zeruak eta lurrak zaintzen ditut, baleak euren tankera bereko bustaneko izatza barruak lez. Eta ez pentsa, txorimaloak ere ikusten ditut nire dron begirada honetatik, eta ez baratzetakoak bakarrik. Besteak beste, eta nire espezieakoak aipatzearrekin bakarrik, inauterietan bazterrak nahastera etortzen den perubele bera, zeinekin urtaro liskar batzuk izaten ditudan, nola ez. Badakizue nolakoa den bele gaizto hori. Datorrenero, hortu sortu barazkiak lapurtzen ibiltzen dena, gaiztakerietan beti. Zer esango dizuet zuek ez dakizuenik. Eskerrak hemen, etxanoko erraldoiak eta boterotsuak eta dauden. Inor usatzeko bestekoak. Baina orokorrean, txori onak gara nagusi. Bai hemen goian, zeruetan, bai orbean, larreetan. Auzo eskertuak, jendea deitzua, erantzunkizuna maitasunaren parekoa da aldarte hauetan.
Esan ez nenbilen, nola aldatzen diren garaiak, denborak, baita eguraldia bera ere. Sarri, urtaro eurek ere, identifika ezinak bihurtu arte. Uda erdian datorkigu neguko eurite bat, edo negu erdian uda beteko egunak, edo udazken udaberriko hego-haizeak, edo izurriteak direla, ziketeak, eta denak nahasmasean, hiri erdian jendea eta etxeak lez. Datorrenari antzik hartu ezin da, nostalgiaz, malenkoreaz. Herri minaz gogoratzen ditut urtaroak urtaro ziren garaiak, baita eremu hotz samarrean bizita ere. Faltan botatzen dut aspaldian, zelan berehalakoan zuritzen ziren zelai horlegi hauek. Orain, kostata ikusten diren iruditegiak sortuz. Baina esan nahi dudanaren metafora eta errealitate bat. Baina gauza asko aldatu dela diodan moduan, beste batzuk eraldatu egin direla ere esan dezaket. Eta horrek asko posten nau, hemen bizitzea beste, bata bestearekin uztartuz. Begira horra bera, nekazaletxe hori adibidez, transmisio bat eman da, eta eraikuntza berean, baserri berean, lehengoa eta oraingoa bat eginda ikus dezakegu, molde natural eta jasangarri bati eutxiz. Pentsa, masaje zerbitzua ere badute, adorea behar da gero ilusioaz batera. Ara hor beheran ere, intxaurrondoaren azpian bueltaka dabiltzan umeen barre algarak. Ikastolatik irten eta beraien askatasun eta babeslekuan jira eta bira. Amorebietako erritmo askar eta bizitik atera eta naturaz gozatzen. Belartzan itzulipurdiak eginez, aldapan gora eta bera korrika eta jauziak eginez, gozamen betean. Eta beraien inguruan familia, baserriko eta nekazalturismoko zeraginak egiten. Inguruko belarrak moztu, loreak zaindu, portale ingurua garbitu, arropak lehortzen jarri, bezeroei harrera egin, ingurua erakutsi, elkar bizitza bere espresio gorenean, hau baino pantaila hoberik non? Adi, entzuten duzu esarata hori? Bai ez da? Noski, hemen zentzumenak ere aroagotu egiten dira, eta erreflexuak bizkortu. Umeek urrutitik ere berehala ezagutu dute burrunba hori, traktorearen zarata. Bai, traktorea gerturatu ahala nabariagoa dena. Hor dator aitite goian dela, belar bola ziku eta guzti. Postuko dira behiak, badatorreta euren bazka, baina behien pare edo gehiago umeak. Denak ere, salbuespenik gabe, korrika eta presaka baitoaz traktorearen atzetik, girrika batean. Ez dakit zer ikusten dioten traktore zarrari, baina edozein dela adintartea ere, desiratzen egoten dira aititerekin bertan buelta bat emateko. Bidaian, inguruko kontu eta kantu ez gozatzeko. Osteratxoak ez dauka presiorik. Denak posarren. Ferietako autokotxeek ere ez dute halako magiarik. Hori da hori zoriontasuna. Eleizari buelta eman, eta eskola ondotik pasatzerakoan, aititek lehenagoko eskolaren kontua kontatzen dizkie bilobei edota hauen auzokidei. Eta hortarako ere, ez da fitxarik ez matrikularik behar. Eta elkar motibatzen dira. Ez beldurrik, ez lotzarik. Hau ere, azken finean, gizakiaren baitakoa baino ez baita. Aitite, taktu eta gustu handi zibiltzen zaie kontu kontari. Izan ere, bera txikitan bertan hasi eta ezitakoa da. Eta atxikimendua eta sentimendua handia da. Lehenagoko ohitura eta hezkuntza ereduetan hasitakoa den arren, autoritatea eta erlijioa gaientzen zen garai gogor eta zorrotzekoa. Gozotasun ez mintzo zaie kimu berriei. Eskerrak, urteen poderioz, hau ere eraldatzen joan zen. Eskola txiki bezain aberatsa sortuz. Adintarte desberdinetakoak elkarrekin jolasten eta elkarrekin bizitzen ikasi zutenak. Askatasuna irabaziala, eskola, etxea, auzoa, dena zenbat, bakoitzak berean eragiten zuelarik. Pentsa, elkarrekin jaiek ere antolatzen zituzten. Olentzero, inauteriak, santaizkea, azken honetarako,
esnea saltzeko erabiltzen zen amamaren furgoneta hartu, eskolako haur guztiak bertan sartu, eta baserriz baserri joaten ziren agate deuna abesten. Ni horiek ikusitakoa naiz, nola alakoekin herria bizirik mantentzen zen. Eskola txikiak herria handi egiten zuen. Tamalez, ordea, urteak pasatu ahala, haurren falta sumatzen hasi zen inguruan, eta eskola txiki itxi egin behar izan zen. Berdina gertatu zen Bernagoitiko eskola Sarmantarekin adibidez, egun txoko bilakatua. Etxanok, dena dela, beti izan du identitate berezi bat. Kantuak dioen bezala, Etxano beti, beti etxano, identidadez betea, herrizka baten ikurra baita gure aitaren etxea. Eta horri esker, herriak bizirik dirau. Ara nola, elkarte bat ere sortu dute gerora. Eta hain zuzen, eskola da beraren bilgune, txokoaz aparte noski. Bertan eramaten dira hainbat ideia eta ekimen aurrera. Bai ekintza kulturalak, agate deuna, edo lentzero bera, irtera kulturalak, herriko jaiak, asteburu kulturala, bai herri bezala dauden beharrei irten bidea emateko batzarrak, hirigintzako obrak, argiztapena, saneamendua, hauek baina gizakiaren kontuak dira, nik esaten dudan bezala. Baina ia denongan pentsatzen hartzen dituzten erabakiak. Gu behintzat ez baikara natura deuseztatzearen errudunak, ez da gutxiagorik ere. Akaburako bestela, gizakiak zein txoriok, denak ibiliko baikara nora ezean. Haizeak nondik jotzen digun ere ez dakigula. Landare ire, era berean gertatzen hasia zaie. Garaiz kanpo loran, tenporei antzik hartu ezin da. Hemen sortez, aldatzen ez dena da nola bizi-birritzen den auzoa. Ohitura sarrei eutsi, ohitura onak mantendu eta berriak sortuz. Egoerei egokituz. Entzuten dituzue soinu horiek guztiak? Frontoi ingurutik datorren hotz nahaspila? Horiek esaterako, hot shots Etxanoko hokei jokalariak dira. Frontoian egurrean, euren makila eta jantziekin. Santa Eskean bezala, baina bestera batera. Poz berbera ematen du bederen euren ilusio, gogo eta adiskidetasunarekin. Esan dezakegu arlo guztietan ere, patinen gainean doala herria. Bertara inguratzen naizenetan, denek esaten didatea oskora, hau Pamiru, gure zaindaria! Izan ere, eurak dira beraien ordezkari egin nindutenak, eta halaber inguru guztiarena, Etxano osoarena, nobleziaren eta jakituriaren ikur. Alan hartu naute, nire lumazko egoak astinduz, herriaren zaintza eta babeseinu. Guztion hegaldian balio eta ausardiaren seinale, denon ohore. Bai lagunok, alan bizi gara egun ere berton, elkar maitatuz eta defendatuz. Txoriak bezain aske, natura bezain bizi. Hor Miru, ederra olaia. Eskerrik asko. Txorien begiradatik, ez da dron begirada hortatik, atxokoak, gaurkoak eta biharkoak pizkat txertatu dituzu hor. Eta gure saioaren esentziari jarraiki ganera, giza, kultur eta natur balioetan jantzia, ipuine. Posiratu za? Bai, gustora. Gustora. Ze, hori esaten nuen moduan balioak eta emozioak eta, igarri ditut, balioetan elkarri bizitza, erantzunkizuna, motivazioa, maitasuna. Igual zure esperientzia pertsonaletik be bai, eta zuen bizi baldintza, bizi moldeengatik edo, hurbilekoen babesa eta tolerantzia beharko da, ezta? Bai. Hori be igual, lerrotan pizkaten amaritu dut. Bai. Gertukoen laguntza ezinbestekoa da beti. Bai. Ondo kudeatzea zeuen artean, ezta? Bai. Familien artean asko zerrezau. Bai. Eta emozioak be bai, adorea, zoriontasuna, ilusioa, zehar lerroetan lotxa be bai.
Eta atentzioa eman didan zerbait, edo, bueno, zuk azpimarratzen duzuna hor, ohorea, ausardia, noblezia eta jakituria. Ez dira nola nahiko hitzak, hola ja. Bai, eta, bueno, puntu baten arro egotekoa bai bada, ez? Gehien bat, enbeste urte eta gero herri izaera hori mantentzeko saiakera eta lan handi egondalako, dauelako, eta espero dut jarraitzea horretan. Bai, eta txori aukeratzea be bai, egia izateaz aparte, ez da, esanguratsu bada, ez da, txoriaren askatasun irudi hori, ez da, ez dakit zuk idazterakoan askatasun hortatik idatzi duzun, baina ematen du, ez da, zenbat letraren hori izendan txori, ez da. Euskal kantutegian ze txertatua dagoen, ez da, txantxangorria, egan egiten, bueno, simbologia, edo euskararen ikur bera izan da. Ez dakit oinezkoa jarri beharko dugun, ikur modu. Igual, bai. Miru barik, eskue. Urrengo ipuinerako eskue hartuko dute. Hori da. Bueno, eta lehen auzoen dibertsitatez aritu garen lez, hemen ere ipuinean bezala Etxanon zentratuko gara badagota, zer aipatu ikusten danez. Bai. Badau mamia, lehen esaten gendu moduan. Etxanok ekintza ezberdin pila bat antolatzen dauz. Pila bat. Bai. Botako txute, neu botako txuaz bestela. Euskal Herriko doinuak adibidez, ointxe gitxi izan dara. Egindakoa, bai. Eta jente pila bat joan zen. Bai, elkarteak berak lan bi egiten deuz. Alde batetik da, Etxanok dituen behar izanei erantzuteko, argiztapena, saneamentua, iregintzako obraren bat egin behar baldin bada, ez? Alde batetik lan hori egiten dago elkarteak, eta beste alde batetik ekintza kulturalak aurrera eramateko zeregina deko. Eta horren barruen, bada bat, zuk aipatu duzuna hoin, asteburu kulturala, bai, Euskal Herriko doinuena. Urte bakoitzean gai desberdin bate aukeratu da, eta oraingoan Euskal Herriko pertsonai mitologikoak oinarri hartute, bertan sortutako aurrentzako erraldoiak egon dire. Guk bagen eukalako eta Etxanok beti eukin izan dau, dantzarako grin handie. Eta ikusten izan dugu, ohitura horri eutxi behar dotzegula. Eta orduan gure aurrak horretan sartzeko alegin bat egin nahi izan ginen, eta aukera ezin hobea ikusi ginen erraldoiekin dantzan bitartez sartzea. Eta orduan erraldoiak egitera animatu ginen, eta ze erraldoi egingo ginen zen. Eta pertsonai mitologikoak hartu ginen zen, erraldoi horiek egiteko. Eta behin erraldoiek eskuetan eukin ginen zela, asteburu kultural hori antolatu ginen mitologiaren ingurukoa. Bai, bai. Gustora pozik geratu gara. Lehengo artikulari behar razoia ematen, mitologikoaren eta, ganera. Olentxero be bai egiten duzu, Bai. Olentxero be etortzen da. Bai. Hori ni txikien nintzenekoa, eskolan egon nintzenekoa, horbe olentxero etortzen zen. Bere astoan eta bere opariekaz. Eta gaur egun be bai, jarraitzen da, sanpantxarrakin eta frontoian, formatu handiauan, gerota horretan be ikusten dugu herritik, Zornotzatik jentea gerota urtero, gerota gehiago dabizela gora igotzen, bai. Eta askok ekipatzen dabe, igual lekuek berak be magia purtsu bat badaukola, eta bai, erakargarri hau egiten da, bai. Ze ondo, udaz gain, jaietatik jaiez gain, horra hurbiltzea, ez da, eta Santa eskabe badakit, urteren batean koplak behin dena uste. Bai. Zuri be eskatute mesedetxo bat. Zuk niri, nik zuri, hartu emon. Hemen da tarbueltan. Bai.
Eta, bai, Santeskean beti bilten gara hori bai, ni txikien nintzenekoa gogoan dekot, baserriz baserri joaten ginela, eta gero eskolan danok txorizoa eta zer dekogu eta txokolatea eta zematek manduzku, eta, bueno, orduen, ilusio hori dekotenez eta bizi izen dutenez, horregaitik jarraitzen dugu ekintzak bai modu berean antolatzen. Bai, jaiak bai, Zornotzako jaien programazioan bertan, Bai. beti ikuste hori, Etxanokoa, eta beti kontzertu potenteren batean Ruper dala, edo Inaudi dala, edo bertso saioa hor askotan egonaz, bertso saioa antolatzen eta bertso saioa potente izaten da beti. Bai, moduren baten argi ikusten dugu herriak eta herri txikiak eta auzoak bizirik mantendu nahi baldin badoguz, danon implikazioa behar dela. Eta parte batetik borondatez egiten den lan hori, baina diru iturri bat bai behar da ekimen horiek aurrera eroateko. Bestela ez baldin bada deigarri, ez badires jaiek deigarrik egiten, tamalez auzoetan eta ikusten da, gero eta jente gitxiago joaten dela, parte hartze gitxiago egoten dela, eta horreri danari buelta bat emon nahi dutxegu, eta, bueno. Ikusten da, egiten dana ondoin eskero? Bai. Erantzune alakoa dela gero, herriarena, berarena. Bai, urtez urte gero eta jente gehiago nabaritzen ari gara Etxanora hurbiltzen dela. Eta neuke aipatu barik utzi gure jaietan egiten den Zeberren aldeko Zeberren omenezko ibialdie, mendi martxie, hain maitatu izan danien gure artean, eta frontoiek bere izena eramatea zerbaiten seinale da. Bai, urtero egin izan da, ideia hori sortu zen, bera hain mendizalea izan da, eta Etxanok berak aukera ematen du mendi buelta polit bat emateko, eta frontoitik urten, eta San Martinetik, San Martinen zuhaitz bat landatu zen, eta urtero buelta egiten da, eta horretan jenteak ez dau faiorik egiten. Bai. Zeuk esan moduen, kultur eta kirol proiektu piloa badeko zuez, sanpantxarrak direla, aldunak. Joaldunak. Bai. Gero erraldoiak, gero boteretsuak bai, nik ez dakite. Boteretsuak jokeikoak direz. Bale. Hokei taldea esan zenuean. Bai. Geratu nintzen, jota. Bai, zinen espero Etxanon hokei talde bate baterik ez da. Ez, jakan bai. Bada bausokide bat estatu batuetakoa dala, eta bera jokeian ibilite, eta beste Etxanoko bat ere jokeian aritu izan direla, eta beraiek biek azkenean kluba eta dana sortu dute. Ez dala lau ume elkartu direla jokeian jola hasteko eta ez klub bat sortu dute, eta Etxano izena bai badeko, Etxano Hotshot taldea. Horrek, esaten nuen, dibertsitatea eta bizitza badauka, jokei talde baditeko bestekoa, Bai. Transgresiboa da, ja. Ganera uste dut, ipuñeko pertsonaia miru da. Jokei taldeko... Bai, ordezkarie. Ordezkarie. Bai. Ja, bide batez Etxanon ordezkari indogune. Ja está. Eta listo. Bai. Azken asteburu kulturalean jokei taldeak bertan parte hartu zeuen eta oso ikuskizun polite eskaini euskun bai. Toma, ikusi bari dekat, hori joan minaz ikusten, oso polite. Bai. Eta gero, aparte, Etxano aukeratu da bienak bai, euren geuzetarako, ez dira gitxi izan, ze gogoratzen dut, Beti Mugan serie bat egin zutena, gure aitak eta joan ziren grabetan pentsionisten papera egiten edo, Herri Txiki Infernu handi bai. Bai, grabatu da. Grabatu da, Arriñano Sukalerrian bai grabatu zenean. Gero ni dakidala behintzat, Eleizetan programa bai egiten dela, hemendik bideratute, Neomak ikusten egon nintzen aurrekoan, por cierto, Eleizan, kutsu polite emate hotxe eta Bai, guk badaroa guztia Etxanoko jaietan azkenengo
urte desenteia elizan kontzertuek egiten, eta egi da akustika itxela dekola, eta bertan joaten direnak oso gustora geratzen dire. Bai. Aktual direnak, asko kanpoan geratu ziren eta. Bai. Baina, ezingo da handitua. Danentzarako ez. Erabiltzen jarraitu albaldin badugu, pozik. Bai. Eta bide bat esan gogoratzen dut indala, ez dakit, 3 urte izango zen, Inunek, aurrekoan egon zela, nire aspertu nahi dut, Inun, berezik aurreko saioan etorri zen, eta abesti ederrak joe bazen, gure irakurketa apaindu eban, modu ezin hobean. Eta bertan grabaketa egin zeuen. Hori da, eta bertan grabaketa egin zuen Unkel Jim, bere abesti batena, apropos aukeratu hori be bai, hori kutsu hori lortzeko da. Uncle Jim, bakarrik zaude munduan. Uncle Jim, Amerikanua. Bueno, zer beste esateko edo gogoa dekozune edo aipatu ez danik edo? Bueno, gehien bate aipatzea etxanotarrek dekien implikazioa dela gora aipatzekoa. Elkarteak edozein ekintza antolatu aldeuz, baina jenteak ez baldin badeu erantzuten, nekez egingo dugu aurrera. Baina etxanon argitan garbi ikusten dugu, urtero errepikatzen da gauza bera, edozer dela antolatzen dela, Santa Ageda, Olentzero, Asteburu Kulturala, jaiek, herri oso implikatu da dela. Eta orduan hor dator buelta, ez da, ze betetzea bakotxarena lanean jarraitzekoarena. Eukin dut hasieran dudan, ez? 51tik badakigu dekretuz, Amorebieta eta etxano bat egin zutenetik. Etxano, herri deitu beharko da edo? Herria da. Hori ba. Herria da. Hori ba. Bi hori behar auzo urteinak dut. Baina, bueno. Herria da. Bai, horregaitik jartzen dugu Amorebieta, etxano. Hori ba. Eta zorizonak, eskerrik asko, hau guztia egiteagaitik, partekatzeagaitik. Eta esan duzun guztienaren adierazgarri da, zeuen buruari egin dutze zuen bideo omenaldi politori. Irrintziaren ingurukoa, bai. Irrintzia betidanik egon izen da etxanon, gainera badaua argazki baten bai, ortofoto baten, antxina taratako baten irudi herri bakotzaren identitate edo zeinuekin, eta etxanoren ondoan irrintzi botaten dauen pertsona baten arpeie dau. Eta asteburu kulturalean, lehenengo asteburu kulturala antolatu zanean txalaparta gai izan da, irrintzi ikastaro antolatu zan. Eta, bueno, bertan parte hartu ginen, oso motibatuta urten ginen danok, eta hortik urtero irrintzi bira egiten da. Eta, bai, grabaketa bat egin genuen, uste genuelako merezi zegoela holango altxor bat grabatuta, grabaketa hon bat izetea, eta, bai. Guk ere hori pentsa dugu. Altxor hori altxor hontan sartzea, eta ja dena batean izatea eta ondo bade ditzozu beragaz agurtuko dugu saioa. Oso ondo, eskerrik asko, Laia. Zuri. Eta zuei gogoratu, hauek demostratu da bien moduen, ez da zer, da nola. Beraz, eskoletan, etxeetan, kalean, zeuek izan, baina ez zer moduan. Nola gauzak egiten diren pentsatuz baina. Eta hurrengora arte, mozu bana. Arranoaren begi nabarrak hegaldian geratu ziren une batez. Hango ahots leunak entzun nahirik.
paraje hartako mugak zehaztu gurean. Baserri auzo eta mendiskak nora begira zeuden. Andramari elizako atarian bildurik, berba amultzuak ateratzen dira. Oraindik ere, txapelaren gerizak inguratuz, buruko paineluko ertzak ferekatuz, antzinako arima gorderik eta bizi berriak ekarriz. Nor ziren, zer diren eta izango diren, erabakia hartuta dutelako. Erabakia hartuta dutelako. Herri zaharra, herri barria, betiko herri.